Isier eta Xavier, pareak bai iragu, ez? Ez dakitzu bidean jarraitu behar dugun edo beste sorpresen bat daukazun, Kike? Beste histori batzuetara goaz. Hobeto. Garbi dago zuei jolasa gustatzen zaizuela eta jokoa ere, bai. Bai jokoetan eta ibiltzen zarete Isier? Ni gutxi, Xabier Aixio. Musian eta horrela, baino kaja daukaten joko hietan eta? Tarteka, gutxi. Tarteka. Isier, zu joango Kajan altzara? bonboiek edo, Xabier, hori bai, kajan bonboi batzuk ondo. Ba gaur trivialen jokatuko dugu. Eta trivialeko gaztatxoak ekarri ditugu pareak begira. Ea, gazta bakoitzarekin, kolore bakoitzarekin, pare egokia osatzen duzun. Denbora! Horia, Horilla, kirola, ez. Ez. Bota. marroia, Literatura, Ongi. laranja, kirola, urdina, geografia, Ez, omentzuen jolasten. berdea, berdea, zientzia, horia historia, Jontxo. eta arroxa. ikuskizunak. Arrapa zananketik! Ondo! Bueno, oso ondo. Betiko martxan bikote ederto osatu zuie. Isier, ez ara sartzen, ja? Ez. Egunetik egunera gerota. Lanak. Ia ez ara sartzen, ondo. Hankapuntetan bez. Osatuko? Bueno, bardine esango, Xabik esan duen bardine. Urdina geografiarekin lotu behar genuen, berdea zientzia eta natura. Nietza zailen hau izaten da trivialan. Historia eta horia, ze galdera honak. Literatura eta artari buruzkoak diren laukitxo marroiak, ikuskizunak arrozekin lotu behar ziren, eta laranjak kirolzalea morratuentzat. 75 puntu hau pazuek, zendo! Ba, ea gauza bera egiten dugun, Itxaso eta Jon Mikel. Itxaso, batera ari zarete eskoriatzen, ez, ikasten? Normalean ikasteaz aparte, unibertsitateetan bestelako jarduerak ere izaten dira. Musa izaten da bat, eta mailu jokoak, erabiltzen dituzue? Unibertsitaten ez behintzat. Bueno, unibertsitate inguruan, unibertsitate, kanpo, etxean, ez? Nik ez. Ez? Zozte igual. Nor joango da, lekura? Ba, hartu lekua Itxaso, eta guk aukera polita emango dizugu. 6 mai joko, jolasteko. Ea bada, ondo osatzen dituzun, pareak, mai joko hoiekin. Denbora. Trivial, Bilbo. Ez? antzara jokoa, Hitzak. Kontuz, partxisa, Dadoak. hori bai. Scrabble, Hitzak. Ongi, trivial, Badakit. ongi. Cluedo, Hiltzailea. Bagoaz, Monopoly, Bilbo. antzara jokoa, Zubia. ai! Illa. Segundo batera geratu. Zubi Bilbo. Bai, batera geratu gara. Antzara jokuen bi zubi dauz. Zubitik zubira, botaten zunien salto egin behar da. Monopolik Bilbo protagonista duen jokoaren edizio berezia du. Badakit, guk badaku etxien, Trivial Pursuit jokoaren euskal bertsioa da. Ez da inerreza, oso politxe jolasteko, oso ondo dau. Daduek eta partxisa, noski, hitzak osatzea Scrabbleen helburua eta Cluedon hilketa bat gertatzen da eta hiltzailea zein dan asmatu behar da. 5, ez dugu osatu, segundu bate gaitxik, 50 puntu.